Gutxi, normalean tortzenak kotxez o motoz, gutxi erabiltzet. Baina erabiltzetenean, normalean trena, igual beste herrin batera junbaren ezparrandan edo normalean trenez. Bai, garraio publika erabiltzet eta gehienetan autobusa erabiltzet. Bueno, normalen ere propioan bizikleta erabiltzet batez, eta kanpoa juteko normalen gurasoekin kotxean bidaia luzetako, baina bizikleta erabiltzen ez detenean normalen garraio publikoa, bai autobusa, bai hemen topoa. Normalean lagunekin jutena, bakarriken ez juten, ordu normalean etxegin edo, eta bakarrik balin banoa telefonoakin normalean. Norbaitekin itxegin, WhatsAppetik, sare sozialetan egon, Hernanitik Donostia etortzen naiz goizero autobusian, da erabiltzen normalian lagunekin hitziteko, mobilakin egoten naiz bestela musika entzuten, eta bestela klaseako testuak irakurtzen ditut, bakarri baldin bani joa. Irakurtzen beti. Beti parteak atenean, liburu bat hartu eta irakurri. Filosofia irakurtzen batez, o antropologia, normalen literatura relajatzeko bezala irakurtzen. Relajazio intelektualeko bestela filosofia eta antropologia politikare eta reale sozialen inguruko saioak. Ez, nik ustez ez. Azkenean entrenantzuak nomaita joan behar zu, orduan probitxuzko gozakin beharrean normalean mobiakin galtzezu denbora egia esan. Bai, nik uste batez ere testuak irakurtzen ditutenean. Irakurtzen hori mitartean, bai, probitxuzko eritzen zait irakurtzea. Lagunekin. Bai, nik uste lagunekin iten bali maizu, askoz eramangarriagoa, askoz motza baitu dela bidaia. Musika entzuten joan nian. Irakurtzen denbora azkar pasatzea, oso nekatu aliman hau kuliska dota eta hoxe. Bai, behin Parisia joan nintzela trenez, familiakin duela lau urte edo. Hor egorra ez zitaiten, hori Parisaino ordu asko zia, familiakin, bai hori nahiko neketxua, egia esan. Login eta gauza gutxi. Bai, Bartzelona joan nintzanean autobusian izan zen luzena izitzeidana, eta pasan egun denboa irakurtzen eta gero musika entzuten, baino ordu asko zian da luzena izitzean ara ere. Esan nuke jakingo zaten, agian karabana hartuta Suiza joan ginean, ordu asko izan zialako, baina ez da kareko oro txarrik.